Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean noizbait gina den guernai, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, atsedenik hartu gabe. Lana eginez goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturik gaude, gogorki loturik gaude. Pertsonak badu inguru latz bat, menperatzeko premia, borruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin da ekin bilatzen ditu, saiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia, jakintza eta argia. Bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noizbait erditu, hortan jokatuz bizia, hortan jokatuz bizia. Pertsonen lana jakintza dugu, ezagutu zaldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea, bertatikan irautea. Ez zaren gudaz bai eta sortuz ukazio legetzat hartuz, beti aurrera joatea, beti
beti aurrera joatea. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak.